Aterpe klimatikoak natur edo hiri eremuak dira, eta bertan ematen diren ingurumen baldintza honek laguntzen dute kaltegarriak diren testuinguruetatik babesteko, hala nola gehiegizko berotik edo ur eskasiatik adibidez. Parke batean, pasealeku batean, edota zuhaitzez eta iturriz betetako eremu batean aurki ditzakegu. Aterpe klimatiko bakoitzaren baldintzek zehazten dute espezie batentzat edo bestearentzat, baita gizakiarentzat ere, onuragarriak diren ala ez, espezie bakoitzaren behar eta ezaugarrien arabera. Hemen Donostian esaterako eta besteak beste, Kristina Enea parke honetan aurki dezakezue aterpe klimatikoa.